Herri bat definitzen duen osagai garrantzitsuena bere kultura da. Musika zati bat delarik. Bere ezagupenerako derrigorrezkoa da musika hori jo eta entzuteko erabili diren soinu tresnen kolore timbriko, ohera, funtzioa, itxura, egitura, jotzaileak eta abar aztertzea. Euskal Herriak badu beste herriek duten varietatea. Mingain bikoitzeko, sunprinua, txambela, dultzaina eta Nafarroako gaita. Iliofono txiki bat, gurean trompa izena hartzen duena. Perkusiozko, tobera eta txalaparta. Txokazkoetatik rondaila. Txirula eta txistua flauten familikoak. Klarinete bikoitza den alboka. Gure akordio diatoniko edo trikitrixa eta zenbait soinu tresna laguntzaile. Jatorrizko jotzaile eta informatzaileek erakutsiko digute guzti hori lan honek ematen duen neurrian. Sunprinua soinu tresna ezezaguna gehienentzat dugu. Baina ez da ezezaguna Nafarroako Larraungo bailaran. 1930 urte arte gutxi gora bera jotzen bai zuten bertako hartzaiek. Iribesko Joan-Bautista Lasartek ondo ezagutzen du sunprinua. Ez alda? Bai, hau da, sunprinua. Hau egiten da urritze makile izerdi dauken denboan. Maiatzan erditik gora eta beltan ebaki bildu da atzen errenagen zeuratu bitxuluein da azten ziren jotzen. Da gue gazte denboan ala ezautu ginen guk inguru hontan. Hartzaieke urrun etortzen ziren menditik esene egin. Da sunprinu eskuntziela. Da lekutan gelditu da jotzen ziren badarkoak muskur aldetik, irezkoak erre aldetik, aldikoak zeatek rizondik, onutza. Da denok emengo gazte guzie kanpo batea eta hain soinuk haetzen eoten ginen. Oso alegrantza handi ematen zuen, goizetan da iluntzitan. Jendeek espa handi izaten zuen. Urrun ekusteko. Gue gazte denboa uzin, tresna hotxek izaten ziren ba. Turumbele, turumbele, urumbele, umbele, turumbele, urumbele, turumbele, bele, lerele, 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 lerele,
Siberoan aurkitzen gera, Lakarriko herrian. Gurekin, Pierre Caubet, bere emaztearekin, eta bertako apaiz jauna Junes Cazenabe. Euskal Herriko kulturaren alde beti lanean ibiltzen dena. Orain ezagutuko dugu txanbela, soinutresna, zer den. Bai, ordian txanbela ezagutu beno lehen behar dizugu jakin nungien heben, Lakarriko herrian götüzü eta Arhaneko auzuan. Arhaneko auzuan bizi da Pierre Caubet Subuko etxian. Hebenkua da eta beak erraiten ahaldeik nuiz hasi zinen zue txambelan emaiten. Hamar urten enguian unduzun. Bai. Eta uste dit utzizunien eta hiuntan hoita bostian berriz hasi. Bai, ordian ikasi nahiz hasi nintzen, eta hiuntan hoita bost urtin arra eski gaine zainun, eta ordian arra entrenatzen hasi nintzen, eta puska bat, aminiotik hasi nintzen. Eta geosti hola, nuiz edo nuiz ainuzen, mena bekan. Bai, ez peitzen emaiten txambela galdui bezala zuzun. Pürki galdia zuzun. Eta ordien zukara pizza ziduzu hola. Ene saharretaik eta saharragotaike zelen zuni bena, etzizin ezagutzen. Bai. Eta zuk maite ikenduzu, ez baduzu zua bizitze otan egin maite zunien txambela beti. Behar nizun heltu. Bai, Ikastea minibat. Bai, eta zinen heltzen zentako, ez beitzunien mihiduaik editen uste diten. Hoiduzu. Mihidua isiatu nizun ordian, zonzain kurtean, eta erozitu nizun egitia. Uken nizun, demoa bai, egitek mena erozitu, eta gudin, minibat ikasi nizun. Sortu nintzen, nigare ziltzeko kantorria. Nigare txorretu nintzen, nigare ziltzeko. Ezordian mendian, nusad bizitzeko. Gipuzkoa eta Bizkaia aldean, festa eta erromeri guztietan entzun den soinutresna dultzina da. Bizkaiko Arratia Bailaran, Bediako herrian eta Barrueta auzoan gaude. Gurekin, Juan Aiesta Urkidi, Euskal Herriko dultzineru zaharrena. Orain dela, 93 urte jaio zen, hemen, Bedian bertan. Eta 13 urtekin, hasi zen dultzina jotzen
hemen inguruko festa eta erromeria guztietan. Denez, joan aiesta urkidi. Bedian jaioa da bedian hasie. Da hamabost urtegaz hasi nintzen duntzina ikisten. Da gehiago beti segiten dut erremeritan da aldixen den leku guztien. Zeinek erakusi zizun duntzina jotzen? Demetrio Artetxe, zera berrizgo semea zan bai hemen biziren. Da duko zan ehonde bi irukidu, altu eta fuertea. Baina gondo joten. Da domeko batzuta joten nintzen bera, nafitea edo joten bera, batera, eta gero bi jaketak joten ginen erremerin batera. Erremeritan lehelango kobratzen txakor txikerra. Jantzaldi bako txeko. Da gero urtazkoan txakor txikerra. 5 centimos, da gero zera txakurra dira altzeuden. Da orduan apurbet orduan. Joan aiesta, gaur egun ere, oraindik naizbehinka, dultzina jotzera joaten da toki batzuetara. Eta berarekin, Agustin Alonso gaztea, tanborra jotzen ibiltzen da. Guk entzun dezagun, zenbait doinuak joko dute orain bien artean. Nafarroan, Donapaleutik Tuteraraino, herri eta hiri gehienetan entzuten den soinutresna gaita dugu. Kantauri aldean dultzina nekazari ingurukua bada ere, Nafarroako gaiteroak, kaletarrak, urbanoak, eskolako musikoak dira. Iruñeko gaiteroen tailerrean gaude. Gurekin, Javier Lacuza, Jose Luis eta Elena Fraile. Gaita egileak, erakusleak eta joleak. Iruñeko gaiteroak lan talde bat gara. Duela kasi 15 urte hasi ginen hontan. Hau da, gaitaren zabalkundeak behar zuenaren ondotik. Langintza hontan gure nahia bikoitza izan da. Batetik, gaita berak musikarako ahalmen handiagoak zituela hausnartzen genuen.
eta bestetik, herrikoitasunak guregan zuen eraginak bultzatzen gintuen. Gaita, Nafarroa garaiko lurralde gehienetan, herrikoi musika tresna dugu. Testu inguru honetan gaitak hartzen duen era fisiko berak ere, famili bereko musika tresnakiko ezberdintasunak markatzen ditu. Mende honen lehen erdian, gaitak beherakada nabarmena ezagutu du. Lehen zeukan zabalkundea murriztua gertatu delarik. Ondorengo suspertzearekin berriz ere, gaur egun Nafarroa eta Euskal Herriko herri eta bailara askotan, erabilkera normalizatuagoa bizi du. Gaitaz, jotzeko musika tresna hori egokitzeaz gain, beren kultur inguruari ere atxiki zaio. Funtzean, dantzarako egina izan bada ere, bestelakoak ere izan dira. Kontzertutarako erabiltzearen saioa 19. mendearen erdialdekoa da. Geroztik eta 20. mendeko krisisa berak berarekin desagerraraziko duena. Aita Donostiak Euskal Herriko soinu tresnari buruz egin zuen liburuan trompa edo musugitarra aipatzen du. Eta zer da trompa? Gaur egun erabat galduta dago, garai batean Euskal Herri zabalean jotzen zen soinu tresna txiki hau. Gipuzkoako kostaldean, Orioko San Martin auzoan, Sarobe baserrian gaude. Gurekin bertako nagusia, Jose Peña, berak bere gazte garaian askotan entzun zuen trompa. Jose, zeinek jotzen zuen trompa garai hartan? Jose zuen Arritxabaletako gizon handi bat etortzezan eskobeta konpontzea eta goitxea. Hemen itezun lo, goitxean lo itezun. Zaharra boskatea etezun da hartzezan garaian, Jose zuen zukaldian, gainontzen gela teatari bai, da soinu gotzen aitzezan. Izina esango aldez etzun. Nikolas Garmendia zan hori, gizon handi bat zan, hat oso gizon nona. Zardo zali ezan gotiken, euskat muiturit ezan da. Orduan jose zuen trompa. Trompa handi ezun, jose zituen klase guztik. Dantzasokakuak, da klase asko jose zituen goitzien. Guan eto gineamutik oskorrak txoatu tari behira, da alaxe urtean bitan etorzazan, irutan, urtean bitan bitan kontinuan torzazan. Be, kantakotzen anaitzezan, ne atxare aitzezan, jotzezun ne atxeke fiskeat.
Neatia artista zen soinu guztalia, filarmonikakin, duntzinakin, da trompakin arekin edesen dekotzezun. Nine honi iraitzen nintzen trompakin, enun baleio artean. Txikitan egon da, ari indarbiskiat emabratzen, indar gutxi. Asko gustatzen zitzaian. Eta etxeetik aparte jotzen alzun beste toki batean? Bai, gero sardu saltzen egotezian basarritan, dara gutezan gizeakua, da han trompa jotzezun. Egun batian juntzan, da Luzarbeko basarri batea, eta santzikien trompa jotzeko, ez tetek arriba. Joza trompa, bestela jotakatu gote, joza trompa da. Ez tepa saroi basarri nutzie trompa. Ez te hemen trompiten, geztu horretan nahi ez? Ez, enaz geztu horretan nahi. Han utziet basarri nutzie trompa. Horretik gane ezagutu zion. Ez zun jo, santzikien, ekarri ez trompa joko izuet eta. Hala, joka legelitu zan. Baina itxe askotan jotzezun, basarrotik akunda, dana ezagutzen zuen, da trompa jotzezun. Erki gaina jotzezun ikeragarri. Nire gizon handik horrek. Bizarrari handik ezun, da eskupa bizarra hilduta laitzegi, Kokotxeko bizarrai, bietzak egin heldu eta trompa jotzezun. Jose, kantatuko aldi guzu, berak jotzen zuen doinuren bat. Bai, kantatuko ez. Nafarroako Lesaka herrian irauten da bizirik antzineko ohitura bat. Toberak, palanka eta bertsoa. Dionisio Mujika aitaseme eta Jose Jantzi, zarrengandik lekuko hartuta ibiltzen dira herriz herri ohitura zahar hau galdu ez dadin. Orain dela 20 urte Lesaka hontan hain entzutetsu izan duziran toberak hiltzorian ikusirik, aspaldian izan dutako tobera jotzaile izan duziranen gana, Bautista Legasa eta Martin Zubietaren gana jonuan. Haiekin nironek ikasi eta nire bisemeai erakotsi nioten. Haiek bizi izan duziran bitarte, herriz herri ibili ginen tobera jotzen. Toberak bi lagunek eskina banatatikan palankari eutxiaz jotzen dira. Batek bila eramaten du eta besteak repikia esaten zaiona. Lehenengo bilak agintzen du nola eraman bere pausoa eta repikia sartzen danean, harek eramaten du haren martxan segi behar izaten dio bila jotzen duanak. Tartean, joaldi bat egin eta bertsolariak koplak kantatzen ditu. Horregatik, koplari bat ibiltzen dugu beti gure artean dabilena Jose Jantzi. Toberak die ohitura zar bat pregoia egiten den egunian, arratxian bere lagunak juntatuta joan eta kantatzen dien bersuak eta jotzen dien palankak. Eta gero, tobera jo ondorean eta egiten da barrenean afaria eta bersuak eta besta eta lehengo modu zarrean arratsa eder bat pasatu.
dezagun ordu on batekin. Ordu on batekin ta Virginia marekin bitarteko